baso jangarria, basotik aprobetxatzea, gero eta gehiago entzuten den gauza ba, dela. Baina esango nuke, oraingoz gelditzen dela, bueno, pues, ukenduen munduan, konfituren munduan, Afrikan jasangarritasunarekin eta biziraupen beharrarekin lotu dute, eta hori da interesantea, hau da, garai batean moztutako zuhaitzetatik gelditzen diren adaskak, arbola izateko lagunduz, kimatuz eta bar, bueno, lortu da hektarea asko, baina asko da asko, milioika hektarea batzu, baso berritzea.